Horren konfinamendu etxean egiten ari gera, eta etxean egiten ari gera egoera larria delako eta neurriak zorrotzak izan behar direlako. Ez da gure ohitura, gu politikoki militantea gera eta herriarekin egiten dugu gure bizitza politikoa. Baina horren tokatu zaigu etxean egotea. Guregatik egiten ari gara, baita maite ditugunengatik ere. Egin ezin dutenengatik ere, guk egin dezagun bizitza ematen ari diren guztiengatik. Baliabide falta dagoen arren, Osakidetza eta osasunbidean lan egiten duzuen guztiengatik. Murrizketak izan zirenean salatu zenuten, eta orain ere gogor eta kementsu lanean ari zarete denon alde eta osasungintza publiko baten alde. Bizitzak gelditu ez daitezen zaintza lanak egiten ari zareten guztiengatik, gure bizitzaren oreka zarete. Babesi gabeko emakumeak, emakume migranteak, etxerik gabekoak edo adinekoen egoitzetan zaudetenak, edo indarkeria matxista pairatu dezakezuenak, ez zaudete bakarrik. Kuarentena mugagabera kondenatuta, babesgabe zaudeten entzat eta zuen senide eta lagun entzat, isolamendua gaindituko duen maitasun olatua da gurea. Maite zaituzte. Batera ari gara. Momenturik zainetan ere, hemen erabaki nahi dugu. Nagusiok, pentsio duinen aldeko borroka egiten dugun bezala, virus honen kontra ere borroka gara. Langileak prekarietatea eguneroko ogia izanik ere, baldintza duinak ezigitzeko izerdia soberan daukagu. Ezitzaileok, jakintza den altxor prestiatua elkarbanatzen jarraitzeko presgaude. Gazteok, herritarrak zaintzeko, ikasi eta lan egiteko, eta bizitzak sostengatzeko erantzukizunez jokatzen ari gara. Herria gure denean dago. Elkartasuna. Zaintza erdigunean jarrita behar izan gehien dutenak laguntzeko prestutasuna. Antolatu eta herri bezala egiteko gaitasuna. Sare komunitario izugarria osatzeko erakusten ari garen abilezia. Zaindu gaitezen, guztion artean lortuko dugu.